Kaixo! Kaixo, Marino, Jane, Bai. Jasmin naiz. Bai, Irekiko Sartu. diozue? noski bai. Eskerrik asko. Oraintxe arte. Zemoz? Ongi. Oso ongi. Urduri? Pizkat, bai. Bai. Bai, baina bueno. Eta hori gara, zuek ezagutzeko, bagira bagara. Orduan, konta eguze pixkat zer den bagira bagara. Bagira bagara da duela urte bat, gutxi gora bera, urte bat baino gehiago, sortu genuen konpainia bat. Marina eta bio gara Mendillorrikoak, kuadrillakoak aspaldiko, eta beti izan dugu artistikoki jolasteko goga handia. Eta esan duzu ez, zuzatoz zela gehiago zirkotik eta zu dantzatik, nondik edan duzu, oza, zeintzuk izan ziren zuen inspirazioak, zergatik zaletasun horiek? Wow. Inspirazioak. A ber, nire kasuan izan zen pixkat, nengoen justo batxillergo eszenikoa egiten. Ez nituen gogorik, ikasteko, nengoen momentu horretan dejo los estudios, quiero trabajar, Bai. Eta nintzen oso mugitua, orduan ezagutu nuen neska bat, gonbidatu zidala zirko topaketa batzuetara. Osa, ni ez nuen zirkorik egiten nuen, igual egiten nuen, baina jakin gabe egiten nuela, en plan, igual parkean akrobaziak edo banekien malabareak egiten, eta gonbidatu zidan topaketa hauetara Andoainen, Asbinenean, dela, zegoen zirko espazio superpolit bat, eta hori izan ziren, 3 egun herri horretan, zirko egiten, 24 ordu. Wow. Eta, claro, nireta izan zen, katxotxute de todo el rato así haciendo cosas, tal, eta ezagutu nituen Bartzelonatik zetozen zirko eskolako ikasle batzu zetozela praktikak egitera. Orduan hor, izan zen, konturatu, en plan, ikasi aldu dala zirko. Eta joan nintzen saiatzera eskolan sartzen, orduan egin nuen urte sabatiko, utzi nuen ikastari, lanean, entrenatzen asko nire kabuz, eta hortik ja sartu nintzen, lortu nuen zirko eskolara sartzea. Segungi. Eta zu Marina dantza, nondik, nola? Bai. Bueno, txikitatik egin izan dut nik dantza eta, txikitatik egia esan antzerkia egin nuen lehenago. Hemen Nafarroako antzerki eskolan txikitan probatu nuen, tailerrak, orduan hori beti izan dut, alderdi artistiko hori edo grina, ez dakit, eta dantza egin dut, DBH-tik edo lehenagotik, funky, hip-hop eta horrelakoak, egin ditut genero urbanoak. Ados? Bai. Eta esan dezaket egin dudala askotatik gutxi. Osea, ez dut, ez naiz estilo batean zentratu, odan probatu dut ikasi guztia, baina hori, izan da gehiago, orain hau, beste urte batean ezakiz zer. Eta hori konpaginatu dut baita unibertsitateko beste zerbaiteko gradu batekin, orduan ez dut oianek bezala dantza ikasi ez da kontserbatorio batean, baina beti konpaginatu izan dut nire bizitzarekin eta beste gauzekin. Bale, pentsa, nire buruan bali mazate bariari naiz, pertsona batekin edan duena asko zirkotik, beste bat dantzatik, nola batzen dire bi mundu horiek, nola izaten da, derrepente, orain egingo dugu zerbait elkarrekin. Bestearena baitan gustoko dugulako. Claro, adibidez, Marina ere egin zuen lira pixka bat, ez? Egin ditut oialak baita, lira, orduan hori, zirkoko zerbait probatu dut, eta zirkoa egiten duen lagun honena daukat. Orduan, berak erakutsi zidan asko, hori pinua egiten, eta oianek baita dantzatu dut hip-hopa, dantzal. Orduan hori. Ez igual justo gure pertsonalitateak, en plan, enkajatzen dute gauza horretan, garela
osea, estimulo, da, en plan, gustatzen zaigu denetarik, gustatzen zaigu dena probatzea, orduan, de hecho, esaten genuen gure ikuskizuna, en plan, garela super balala, ze da, como, sartuko dugu dena, en plan, antzerkia, bai, dantza, bai, kontemporaneo ere, eta orain batxata hemen, benga, bai, orduan, pues, egin dugu kriston nahasketa gustatzen zaigun gauza guztietako nahasketa bat. Hori ginean zedeten, pixkaten saiatzen, ze, bueno, ja prestatu duzu hainbat dantza eta hainbat pentsa ostean, ja badago benetako produktu bat, ezta? Bai, Ja, estrenatu duzue, hori da. baina nahi baduzue, hartuko dugu kafetxo bat, eta hitz egingo dugu honen inguruan. Perfecto. Venga. Bueno, neskak badago gauza bat egia esan ez dizuela galdetu, eta orain kuriositateak pikatzen da, ze zergatik Bagira Bagara izena, konpainiaren izena. Bueno, Oianeren katutxoaren gatik, ez? Uste dut. Nire katua Bagira du izena, katua izango Bagina. Ez dakit. Eta ni hori itzen naiz egin genuela behin impro bat, zuta biok antzaran, egon ginera, como gainera grabatu genuen 10 minutu improvisatzen dantza, ez dakit, euskal dena, eta batean bere katua da dinero, eta nire katua da zen Bagira, eta orduan batean, nire ez Bagira, ni dinero, eta hasi ginen como gure katuen personalitatea imitatzen, eta hortik pixkat como geratu zen Bagira Bagara. Eta antzerkia egiten ikasi zenuten edo egiten duzue besterik ez? Ba hori, nik ez dut ikasi. Igual, hori egin nuen alaitz, igual alaitzen jasotako klaseak, baina nik ez du sekula antzerkirik egin. Horrela, antzerkia bere baitan ez dugu ikasi, baina azkenan disiplina artistikoak egiten ditugunez, interpreteak gara. Eta horre erreztasun bat, behintzat gorputzeko erreztasun bat uste dut daukagula. De Rosa o Delirios, zergatik? Izen hau, titulo hau, zergatik? Uste dut, izenburuan hor barruan dagoela bilatzen genuen gauzetariko bat zela kontrastea zeren artean, edertasuna edo ekilibrio edo como ordena edo zerbait polita eta kaosaren arteko kontrastea edo ez dakit. Como muñeka de porcelana eta rota. Zikindua edo utxita, como lako kontraste. Jolasten dugu asko, beldurrarekin, gauza bizarroak, igual, batean gure estetika da nahiko muñekitas, así, daukagu humore arraroa, orduan, pixka bat lokura badago. Delirios, nik horrela ez, itxiokoa, Delirios. Eta gainera izena etorri zen ia azkenekoa, osea, ja sortua geneukanean como imaginario komun hori, historia, izan zen como ja izena, en plan, vale, pega, en plan. Txertatzen da dantza, txertatzen da zirkoa, txertatzen da antzerkia, baina pentsatzen dut, pieza guztik bezala, badago ari bat, ez? Badago historia bat, zer kontatzen du? Hasten gara, nonbaiten giltzapetuta egongo Bagina bezala, ez? Bai. Edo norbaitek nonbaitera eraman gaitu, eta hor gaude... Gaude norbaiten, nola esango zen, menpean? Bai. Norbaiten menpe, ez da oso ongi ulertzen gure erlazioa, baina daukagu erlazio, beti esaten dugu ez, como elkarrekin egotea dela kondena bat, baina aldi berean gure bizitzeko arrazoia gara, orduan dago como romantizismo handi bat gure artean, baina ere... Kontraesankorra. Bai, de hecho gure sinopsia, hola super reduzitua, baina bada como lako zerbait de dos criaturas,
las manos manchadas de sangre, Y muchas muchas contradicciones y una promesa inquebrantable. Bueno, orduan bai badago zerbait, hola Bai. misteriotsua eta... Bai, da misteriosua da, ez da oso ongi ulertzen, eta ez dugu ez da ere oso ongi azaltzen Bai. non Ez dugu gauden, azaltzen, zer kaixo, gertatzen ni- zaigun, baina da como situazio bat, ez gauden norbaiten menpean, ezin gara hortik atera, Eta, pues, eta hor gertatzen diren delirioak. Claro, zei egin zenuten estrenaldia, nola Bai. izan zen, nola jaso zenuten hau? oso ongi pasa genuen, Zute adrenalina, Bai. arribísima, bai. izan zen, ez dakit, oso polita. Oso Guk ja egin nahi emozionante, genuen, hunkigarria, geunden oso pozik sortu genuenarekin, orduan geunden oso seguru, baina ez dakit, gogoekin. izan zen como mezcla de intensidades, ze alde batetikan nik uste dut, en plan, maite dugula pilo bat gure pieza, en plan, gainera pasa dugu oso ongi egiten. Osea, ni ateratzen nintzen entsaioetatik, como beti farrezka edo izan dela prozesu oso polita, baina eroso intensoa. Ze izan da, Estresa. antzerkia, gero Marigai baten zen unibertsitatera, nilanera, orduan, zen como, en plan, egin nahi dut, ja. Lorik egin gabe, azkeneko como- hilabetea izan zen, benetan, Urduritasun asko, Bai. ze ere, pazegoen como estrenaldiaren presio hori, Bai. Ez genekien nola hartuko zuen jendeak, eta gure nola... lehenengo pieza. Bai. Modu paraleloan ere gauza batzuk egiten, zeren aipatu duzue, gendenean hor hitz egiten, Albina Estardesekin adibidez, dantza Bai. proiektu bat egiten, hor ez dakit ondoan egiten diren gauzetatik ere, pentsatzen dut, influenzia guzti horiek ere lagundu zizueten, ez? Bai. Osea, nire kasuan, egin ditudan lan guztietatik, azkenean hori jaso dut pilo bat, eta ni lan egin dut beste batzuen proiektuetan edo kontratatua bezala, adibidez, Bartzelonako konpainia batekin tal, orduan ere, hor egotea interprete bezala edo kontratatu bezala ere ikasi dut asko eta jende hori izan da erreferente eta ere galdetu ahal izan dio, nola egiten da, como ikasi dudala asko eta prestatu nau asko, gero igual batean gu izateko direktoras, koreografas, batean dena egitea, ez? Baina aldi berean kontatu ahal izan dugu jende askorekin, jo que se, galdetzeko edo inspiratzeko, dena ere dira inspirazioak, ez? Nik uste jaso dugula hori da guztietatik, zeo zer. Eta esan duzue, badago historia bat, ez? Etu garela pixkat azaltzen, baina historia idazten da, ekoizten da, edo ez? Nola izan da prozesua? Bueno, idazten da, gure prozesua izan da beti improvisatuz, gauzak grabatuz, eta gauzak ateratzen dira, utxinaka. Hasi ginen, gure lehendabiziko asteetan izan ziren hori, pertsonaiak sortzeko, ez dakit, unibertsoa sortzeko eta mankomunean ideiak jartzeko, dena zen, hori, ez dakit, improak, musika jarri, argiak itzali, hau sentitu ezakit zer, beldurra, orduan hor, joan ginen sortzen jolasten ere, dena, eta grabatzen. Bai, hori, libretak denetarik. Bai, mugikorran igual 10 minututako bideo bat, eta gero, edo, hortik bat hartu genuen, transkribatu genuen, hitz egiten egon ginela, eta hortik ateratzen dena, bai. Gero aldaketak, izan dena, niretzat, prozesu, erraza, ez dut esan nahi erraza, erraza, ze igual egon naiz beste prozesu batzuetan izan direla, igual mentalagoak, en plan de, hasi historiatik, nik kontatu nahi dut hau eta hau, eta funtzionatu aldu, baina nik uste nire kasuan, errazago egiten zaidala, gorputzetik hitz egitea, orduan, justo Marina eta biok, uste dut oso ongi funtzionatzen dugula alde horretan, ze ez gara oso mentalak de decir, egin nahi,
Ja. Orduan, azten gara jolasten, eta ja azten da oso azkar zer gertatzen. Bai, ez dugu ordenagailu batzen eta gidoi bat. Orduan, jo que se, azkeneko bi astetan falta zitzaigun finala. Tu ez dakigu finala, eta jo que se, bote irutxorra da, tu, pues, ta, buah, bai, ja, pum, ya está, buah, funciona. Eta, como igual, sorkuntza asko, ez? Bai. Edo, Batean ateratzen zen, edo biak potentziatzen garela, baina Bai. nintzen izan da, como en ese sentido, bai. Ez dugu inoiz, erraza, como, bai, Hori bai, akaso testua etzen duten, baina bai bazen duten, espazioa ez superimportantea da izatea, espazioak ekoizteko izan ere, residentzian zeundeten Bai. antzerki eskolan, ez da? hori bai, izan da, bueno, guretzat, hori izan da oso... privilegio bat. Osea, bai, bueno, esan dizugu lehen, bota genuela konbokatoria residentzian sartzeko antzerki eskolan, eta horre egin genuen gure egonaldi artistikoa, urte batez gutxi gora bera egon ginen, paroiekin eta horrela, eta hor lekua izatea, eta pues, hori, malgutasuna ere izan dugu asko, ez? Pues igual, ulertu dute pues, hilabete hauetan, gaudela onaino, eta ezin dugula joa, baina gero bapatean bagoaz bi astetan egunero, eta izan dugu malgutasun asko, bai. eta hori lagundu gaitu asko, bai. Eta hor eman ziguten baita estreinaldia egiteko aukera. Estreinaldia eta beste hori, bi egunez egin genuen. Orduan, pues hori izan zen dena. Bueno, iritsi da promoa egiteko momentua, orduan estrenatu zen bai, baina pentsatzen dut datozela beste datak. Bai. Hau da? Bale, ekainaren, segun, hogeita bat edo Ekainaren 20an edo 21ean, oraindik ez dago seguru, baina asteburu horretan jaialdi bat dago Iruñean, deitzen da Rincones y Recovecos. Wow. Rincones y Recovecos. Eta hor egongo gara, adaptazio txiki bat egingo dugu. Hori da. Bai, ezin dugulako Zirkoa egin. hori da. Orduan egingo du, esan digute egiteko olako 25 minutuko adaptazio bat eta kolokio bat publikoarekin. Pues azaltzen bizkat proiektua, orduan aprobetxatuko dugu igual agian testu berri batzuk sortzeko edo ez dakit. Pentsatu behar dugu pixka bat ze eraman. Zerbait aterako da, osea, berriro daukagu lan egiteko gogoa, eta Bai. ideiekin gaude orduan hori. Eta gero, pues, oraingo hilabeteetan gure lana izango da pixkat como oficina, pues, gure dosierra ongi Bai. jarri, t-shirt bat atera, promoa, eta urrian daukagu como bigarren estrenoa non gustatuko litzaiguke testua euskarara pasa, Beira. eta izan bi aukerak. Orduan uste dut plana dela egun bat erderaz eta beste egun bat euskaraz Bai. antzerki eskolan. Hori oraindik konfirmatzeko dago, baina aurrian bai izango dugu euskaraz egiteko aukera, bai erdaraz berriro. Orduan hori. Bale, guzain. Dena dela, esan duzu orain da zaitela pixkat egiten dosierra, baina esan behar da, kartela mundiala da, ja persezakin rulatu da, eta kartela estetika top. Bai. Ez dakit zaintzen ari zareten nau ere estetika, ez? Nola, Bai. bueno, nola bisibilizatu edo. Bai. Izan dugu ere sorte handia ze justo izan ditugu lagun oso onak eta oso muy talentosos. Bai. Ze adibidez kartela egin zigun gure lagunazoei egin duela super ongi. Bai. Gero lagundu digute makillajean, hilarekin, Bai. Eta jantziak ere egin digueneko. Bai. Orduan, igual gu bakarrik ez daukagu estetika zaintzeko, bueno, edo, osea, nahi dugu, baina ez dakigu oso ongi egiten, baina azkenean arroparekin eta pues hori, gure lagunek egindakoarekin estetika osoa zaindu dugu, edo saiatu gara zaintzen eta oso ongi, oso pozik gaude eman diguten laguntzarekin eta... Bueno, pues ikusi ez dugunok, egon barko gara zain ikusteko hori guztia. Bai. Así que hori neskak. Bueno, katuko dugu kafeta, igual emango dugu paseotxo bat. Venga, bai, primeran.
Ja, aipatu dugu ikusgarria, estrenatu duzuena, eta orain izango du bidea, baina pentsatzen dut ere bitartean beste 1000 proiektu ari dira loratzen zuen buruetan, ez? Bai. Zer nahiko zenukete egin? Zer ez. Galdera zaila. Bai. Egia esan, 1000 ideia dauzkagu. Musika talde bat egin nahi dugu, bapatean. Ez gara musikariak. Batere ez. Eta ze musika mota izanen zen? Hibrido bat, ez izango zen. Bai. Bapatean rapa, baina baita kumbiaren bat. Bolero bat. Bolero bat. Osea, boleroa gustatzen zaizkigu. Salsa ez, esan duzue, salsa... Bai. Kumbia pizka bat. Baina ez gehiegi, kumbia Bai, ez, pizkatxo bat, osea, dosifikatua. Gero ere, geneukan plan bat, korto larrumetrai bat egiteko, vampira putei buruz. Bai. Baina, bueno, hori dago, osea, guzti hau buruan. Da idea oso zehatz bat vampira putak. Bai, osea, hau izan zen gau bat, hasi ginela ideiak botatzen beste 3 lagunekin. Orduan, bueno, momentuz ezin da gehiagirik esan, baina beti gustoko izan ditugu vampiroak. Bai. Eta putak ere, bai, ez? Trama pizka bat, gure. Bai, denetarik kontatzea. Hori da. Zer gehiago? Bai. Kabareta? Bai, kabareta. Egin behar dugu hori. Bai, hor dago ideia. Egin behar duzu kabareta. Bai. Bueno, ezagutzen duzue Altxalili, ez? Altxalili, iparraldeko kabaret queer euskaldun hori. Niretza referente. Horrelako zerbait egitea izango litzateke. Montatu beharko zenukete. Bai, gustatuko litzaiguke. Gainera uste dut, badagola jende asko edo lagun asko. Bai, badugu sare handia. Egin dezakegula kabaret. Bai. Etortzen zaizkit burura pila bat, jende, gure lagunak, Bai. egiteko hainbat gauza. Bai. Dena dela proiektua naiz eta zuek izan bakarrik zuek bi, badituzue buruan beste pertsona batzuk, moldagarria da, ez? Azkenean espazioa. Bai. Super. Bai, de hecho ere badago Milagrosa Lourdes, ez? Gaudela dantzan hasi ginen 4 lagunak, Marina eta Bio, eta gero beste 2 lagun. Dagoela hori ere gure Bai, beti izan dugu. Milagrosa Lourdes. Sortu genuen izenburua, baina ez dakigu ezer obrari buruz. Baina izenburua da. Baina bai, beraiekin zerbait egitea gustatuko litzaiguke. Gauza orain ez direla bizi Iruñean, horregatik Oien eta Biok hartu genuen gure ibilbidea, baina beraiekin zerbait egitea hor pendiente. Bale, neskak, esan duzue, ekainan egongo da zera, momenturen bat non pieza berriz agertuko den, eta urrian ere, baimendu bitarten, hor dago uda, ez? Espazio pixkat raroan, Nafarroan bizi garen nontzat, udan normalki hartzen dugu espazio hilda bezala, baina udan ere loratzen dira gauza asko. Hor naipatu duzue, lan burokratikoa orain, dosierra, argazkiak, baina denbora asko da. Igual emango dizue baita ere pentsatzeko beste gauzetan? Ez dakit sortzeko edo, bai, sortzeko eta egiteko, bai. Gainera, uda da gure momentua, ez? Daukagula denbora libre gehien, mendillorrin, gogoak egiteko gauzak, mendillorri ere beti da aukera polita igual prestatzeko zerbait lagunekin eta horra aurkeztu, en plan, beti daukagula leku bat hor zehozera aurkezteko orduan kabareta, agia. Neskak, igual gauzak egingo dira. Bai, fijo egingo ditugula. Azkenean aitzakia hori da, ez? Ongi pasatzeko. Bai. Horregatik egiten duzuen guztia, ez? Orduan elkarrekin bagaude udan, egongo garela nik uste, gauzak egingo ditugu, fijo. Bai. Gainera eske beti da como ideiak, ez? Audio bat, batean, he pensado que quiero hacer no sé qué, beti gaude rollo. Hori, atzokoa zer zen, medium badena edo. Bai. Izan nuen como inspirazio golpe bat, Marina eta Biok medium izaten. Orduan, orain daukat movida buruan. Eta negatik dena ongi, probatu halko dugu gure
Hurrengo bigarren karrera pedrada. dela medium izatea. Bueno, a ber, proposaren bat nahi gauz iraia urrian emango dizuet toki bat, eta zer sortu den, edo ez, igual ez da zer sortu, baina igual zer sortu den eta ikustera. Eta esatea, zer moduz hau? Zer bitzen zaizu? Superongi. Bai? Bai. Perfecto. Ba, mila esker. Ba, mi esker zuei, eskerrik asko, gomidapena hartzagatik, eta Zuei. ikusiko zaituztegu oholtzan. Oso ongi. Mila esker. Mila esker. No pares